Bermeo, Elantxobe, Ibarangelu eta Mundakako udalek mezu bateratua bidali dute. Madalen egunean ez da jairik egongo. Indarrean dauden osasun eta segurtasun neurriek ezinezkoa egiten dute herritarren segurtasuna bermatzea eta horregatik jairik ez egitea erabaki dute. Lau udalerriek neurri zorrotzak hartuko dituzte legea behar bezala bete dadin eta gainera Ibarangeluk eta Elantxobek herrirako sarrerak itxiko dituzte egun horretan. Izan ere, baimenduak eta herritarrak bakarrik sartu ahal izango dira bi kasuetan. Bizkaibus zerbitzuan ere aldaketak egongo dira egun horretan. Sekule estan erabaki bat hartu de, hau da, portu zarratu die, portuetako zuzendaritzagaz berbain de, eta euregen erabakiz, eta geure erabakiz, portu erabat itxiti erabaki de, eta ezin izango da itsasoz inor sartu Elantxobeko ontzirik ez bada. Hau da, Bermeoko ontzirik ezin izango da sartu Elantxoben, Mundekako ripez, Sukarrietako ripez, Lekitxoko ripez, hau da, horregunin inor ezin izango da sartu portuz, ero portutik ontzi baten Elantxobeko ez dana. Beste neurri batzuk hartu guzenak, ba, txosnarik ez teongo aurten, musiki kalin ez teongo aurten, ez de ongo barrarik, ez, tabernak ongo di, deusen egoeran. Beti mantendu biko dabe, euren babes osasun neurrizek, eta hori zainduko da. Zainduko dugu ertzantzak. Ertzantzak bidik eta kontrola ez eze, errizen be kontrolako dugu, betetzen badiz neurrizek edo espadiz betetzen. Orduen Ibarangelura sartzeko, Elantxobera sartzeko bidetik, patrullak egongo dira, ertzantzaren kontrolak egongo dira, hiru gune nagusietan, Arboliz, Itxurrioz eta Lastariko gunetan. Hortik aparte, ba, patrullak ibiliko dira, patrulla ibiltariak, edo zein aglomerazio ekiditzeko. Beste neurri batzuk izango dira autobus publikuek, bi linea egoten diz, bat ondartzetaku eta beste bat ospitzalekue, lekitxotireko naberen urterie, eta bihurtuti bi ordura esate baterako A-35 linea Arriderratik jungo den atxiturantza, ez da sartuko herrire, eta bestalde batetik ondartzetako linea Gernikatik eta bueno, Mungiti batzuk bai urteten da bezenak, Lagata, Laidatik eta batzuk Elantxobe eraltzen dizena be bai Gernikatik urten eta amaituko dabe ondartzetako guneetatik etorri eta Akordako Kurtzien, herriko sarrera baino nantzatxo hau, Akordako Kurtzien amaituko dabe bidaia eta bertatik urtenengo dize buelta emon eta autobuse bertatik urtengo dira. Hau da, herritik kilometro batera edo lan, gitxi gora bera. Guzti honek ba molestia bat sortuko txos, bai, ba, biarretik datozen eri eta bai zein ondartzetatik da bien jentiri, horretarako Elantxobek eta Ibarangelu ba, zerbitzu berezi bat ipiniko dugu furgoneta eta tasi zerbitzua bertan egon ditzezen, eta ba, behar daben entzako, ez da, egoera hau irauten daben bitartien. Eta gero, ba, bueno, Elantxobera sartzeko beba, eta Ibarangelura sartzeko, ba, karnetin eukinbiko dabe Ibarangelu metxe bizitza legez ipinite, eta bestela, ba, pase berezi bat, ba, bigarren residentzia bertan deki esenak, pase berezi honek guztizek ertzantza kontrolako deuz, euren eskuetan egongo dizizenak, ba, ba, edozein lekuz kanpoko testikantza ba, kontrolatzeko eta egiaztatzeko. Bermeoko udalak ere, bermeotarrentzako urteko jai garrantzitsuenetako bat dela kontutan hartuz, Madalen, bezperan eta egunean bertan, kontrola areagotuko du txoko, taberna eta terrazetan segurtasun eta osasun neurriak betetzen direla ziurtatzeko. Egun honetako aldaketa nagusietariko bat, eta danok ezagutzen dugu egun honetan protokolozko ekimen bat egoten dela, eta hori dela jai honen izateko arrazoi nagusietariko bat, bueno, ba, protokolozko ekintza horretan egongo da lehenengo aldaketa nagusie aurtengo egoerari jagokonez. Aurten urteroko protokolo ekimena Izaron ikurrine eta Bermeoko banderie ipini eta teila botatera bakar-bakarrik mugatuko da. Horretara bakarrik mugatuko da. Hau da, zer esangura da honek? Ba, ez dela urteroko korporazioen segizinorik egongo. Esangura dau baita be, ez dela aparteko gonbidatu berezirik egongo egun horretan, oso ekintza mugatue izango dela. Eta esangura dau, telabota ostean, lehenik ikurriña eta Bermeoko bandera Izaron jarrita, udal korporazioa Bermeora itzuliko dela, eta ez dugule urteroko moduen Elantxobera eta
Mundekara bizitarik egingo. Hasi eta amaitu egingo da ekintza hori. Hau da, urten, teila bota eta bueltan etorriko da, eta horretaran bugatuko da. Hau da, protokolozko ekintza xume bat izango da. Protokolozko ekintza hau, berezile izango da. Berezile izango da hartutako neurrien gaitik eta ezarritako mugen gatik. Baina berezile izango da simbolismoz beterikue bebai izango dalako. Simbolismoz beterikue Bermioko udalak omenaldi bat egingura dagoelako, omenaldi xume bat. Kasu honetan, aurten, Bermioko udalak eta kasu honetan ineuk jaurtiko dodan teie berezile izango da. Bermioko gizarte ongizate udal patronatuko eraikineko teila bat jaurtiko dugu Izaron atzeko aldera Bermioko mugak adierazteko. Iniziatiba oneri esker, zelan ez, bizi dugun egoera latz honetan gizarte zerbitzuen benetako garrantzize azpimarratu gure dugu. Eta ez hori bakarrik, lehen lerruen ekinien lehenengo egunetik eta azkenera arte lan egindauien personentzako omenaldi xume bat egin gure dugu. Erantzunkizun handiz, profesionaltasun onenagaz lan egindauien pertsonen omenaldi xume bat izango da. Bai gizarte langileek, bai sarren egoitzetako langileek, bai administrazioko lankideek, hau da, egoera latz honetan beharrizanik handizenak eukidauien pertsonai arreta zuzena emoten egondizen pertsona horrei eta gizarte zerbitzuen aldarrikapen baten aldeko teila bat izango da aurten gue. Esan bezala, egun honetarako neurri bereziak hartuko dira. Elantxobeko udalak, lurreko eta itsasoko sarrerak itxiko ditu, egun horretarako eta Ibarrangeluk ere herrirako sarrerak itxiko ditu. Mundakak bestalde lurreko eta itsasoko sarrerak kontrolatuko ditu, jende pilaketak ekiditeko. Izan ere, jende pilaketak lau udalerriek modu berezian kontrolatuko dituzte. Indarrean dauden, segurtasun eta osasun neurriak betetzen direla bermatzeko. Erabaki gogor bat izan da gure aldetik hartuko duguna portua zarratzea, guk ere kontrolak egingo ditugu, ertzaina egongo da portuaren aurrekaldean sarrera kontrolatzen eta bakarrik mundakan daukaten amarrak edo itsasontziak sartu ahal izango dira Mundakara, kanpokoak ezin izango dira sartu, lurretik ere kontrolak egingo ditugu, ez dira, bueno, saiatuko gara kontrol horiek gehien bat herriko jendeari, bai bigarren etxebizitzakoei, bai lanera etorriko diren jendeari pasatzen uzten, baina gehien bat nahi duguna da argitzea edo jendeari esatea Madalena festak ez direla egingo, hori da garrantzitsuena, jakitea eta eskatzea guztien artean involukrazio pizka bat honen inguruan, ez joatea ez elantxobera, ez Ibarrangelura edo Bermeo du Mundakara jaia bilatzen, baizik eta egunerokotasun berdinean jarraitzea. Badakigu, txiluk edo esan duzuen Ibarrangeluko alkateak esan duen moduan, ekonomiarentzako edo horriko ekonomiarentzako ez dela erabaki on bat izango, baina uste dugu osasun aldetik hori bermatzeko eta jendea, elantxobeko alkatea, Bermioko alkateak, guztiak buruan daukagun aninguruan, jendea da beste behar duguna, osasuna dela garrantzizkoena, eta horretarako guk ere Mundaka moduan neurriak hartuko ditugula. Aglomerazioak egoten badira ere, ertzaina egongo da gure esku laguntzeko, eta saiatuko gara azken finean segurtasun hori bermatzen, ezta? Bermeok bestalde tabernetako, terrazetako eta txokoetako aforoak eta bertako portaerak zorrotz kontrolatuko ditu. Txoko eta tabernatara zirkularra bidaliko da indarrean dauden neurrien berri emanez. Jarrera desegokirik ikusiko balitz multak ezarriko dira. Herri udaltzaingoak kontrol bereziak egingo ditu 21 gauean eta 22 egun guztian zehar ere. Honetaz guztiaz gain, Bermeoko tabernek Madalen egunerako zuten baimen berezia bertan behera geratuko da eta ordutegi normalarekin jardun beharko dute.